Gu Iker, Salome, Kevin eta Paula gara. Eta ipuin bat kontatuko dizugu. Gau baten ilargiaren argitan arrautzatxo bat ageri zen hosto baten gainean. Igande goizean eguzkiak irten eta batera arrautzatik beldar txiki bat atera zen. Beldarra gosetuta zegoen. Laster hasi zen jateko bila. Astelehenean sagar bat zeharkatu zuen. Jan eta jan, baina goze zehala ere. Asteartean bi badari zeharkatu zituen jan eta jan, baina goze zen hala ere. Asteazkenean hiru okaran zeharkatu zituen jan eta jan, baina goze zen hala ere. Ostegunean lau barrubi zeharkatu zituen jan eta jan, baina goze zen hala ere. Ostiralean bost laranja zeharkatu zituen jan eta jan, baina goze zen hala ere. Larun batean zeharkatu zituen jan eta jan txokolatezko pastel zati bat, izozki bat, pepinillo bat, gazta zerra bat, saltxitxo zafla bat, piruleta bat, futa, tarta, pusketa bat, saltxitxa bat, magdalena bat, eta angurri atal bat. Zen tripako mina izan zuen gau hartan. Bihar amunean igandea zen, berriz beldarrak hosto berde bat zeharkatu duen jan eta askoz hobeto sentitu zen. Ordurako ez zen goze eta ez zen beldar txikitxoa, orain beldar handi potoloa zen. Etxe bat eraiki zuen inguruan, kusku bat eta antxe barruan geratu zen 2 aste edo gehiago. Egun batean zulotxo bat egin zuen kuskuan, bultza eta bultza egin zuen kanpoan eta tximeleta ederra bihurturik zegoen.